etxe isilaren misterioa. Bazen detektibe bat etxe batean egiten zuela lan. Eta etxera sartu zenean dena isilik zegoen. Eta ez zen ezer entzuten. Ez papagaitxoa, ez telebista eta ez umeen hitzik ere ez. Gela batean landare aranjale bat zegoen. Geroago sofan eseri zen misterio hartan. Orduan umetalde bat etorri zen gabon kantak abestera eta pixkanaka gabon kantak desagertzen joan ziren. Orduan detektibea konturatu zen landarea ez zela erabiljalea, hitzjalea baizik, eta haua zapi batekin lotu zen. Lorezain batengana eraman zuen landarea eta lorezainak landarea leku itxi batean gorde zuen irratia piztena hitz jateko sendagile bat topatu arte.